eta Irungo Txirrindulari Elkarteko lehendakaria naiz. Ni Naiker Iñozaga naz, eta lehenengo gauzien zena da afizionaue. Afizionaue txirrindularitza pilo gustatzen dazte, eta beba egiten ditxoaz argazkiak. Kaixo, ni nire izena Garmine Otaegi da, eta txirrindularitzako arbitroa naiz. Ni Naia Leonet naiz, txirrindulari izan nintzen, eta oaintxen duela 4 urte utzi nion konpetitzai, eta masajista honu niten lana ekipotan, selekziotan ebai, eta masajista ez dela itez lana. Masajistak auxiliar ez dela ite du lana ebai ez, azkenian traslau guztiek ite ditugu, kotxeenak, materialanak, azkenian behi txapelketak atentokira jutegea, dana trasladatzeko, eta gero egunerokoan masajek eman, behaien alimentazioa zaindu, habituai ature bai, eta hori da gure lana. Denetatik egiten da, ez? Hemen segun eta zein posiziotan tokatzen zaizun jutea, krono bezala baldin bazoaz, karrerako denborak eta eraman behar dituzu, llegada bezala baldin bazoaz, kontrolatu behar dezu eskapada, batzutan hartu behar dian mendiak, metabolanteak, sprint bereziak, presidente bezala baldin bazoaz, karrerako erantzunkizuna zurea da, erabakiak eta hartzeko garaian erantzunkizuna zurea da, eta adjunto bezala, bai direktoreak, bai atzean gelditzen dian txirrindularia kontrolatzen, eta hori da egiten duguna. Eta moto bezala goazenean, kontrolatzen txirrindulariak eta direktoriak ez ezatela egin ezin dian gauzak egin. Semearen errua da. Azkenean bera alebinetan txirrindan hasi zen, txiki-txikitatik izugarrizko afizioa izan du. Etxean bai izan dugu afizio hori txirrindularitza munduan. Eta bera txirrindan hasi zela, poliki-poliki laguntza behar da, bai hizkuntza aldetik eta bar, eta gaur arte, hemen nagoela. Txirrindularia izan nikoanaz, gero itxinean, hasi nintzen triatloi munduan, eta gero semi haugine banean, izen zan, argazkiak egiten izen zan modue jarraitzeko apurtxu binkulauta kirolera, eta holan hasi nintzen, apurka-apurka. Noraino ez dakit, noraino heldu nazen, ointxe momentuan laboralkutxako neskekin nabil argazkiak egiten, eta, nora heldu, ez dakit, nora helduko nazen, momentu zamen nabil. Berez izan zen unibertsitatean negonen kurtso bat atean nun, kiromasajistarena, eta izan zen konpetitzai utzi, eta berez 2 hilabeteta edo selekzioan hasi nintzen lanian Espainiko txapelketa batzutan, eta geroztik lotzen txapelketa bat, bestia, eta gero azkeneko urteetan ekipotan eta kalendario gehiago egiten. Badaude geroz eta gehiago gainera, ez? Azkenian ohitzen geha neska ikustea masajista ez dela, auxiliar, mekanikako badaude, direktorak ikusten dira, baina egia esan oraindikan badagoela pauso bat, ez? Mutil asko gehiago ikusten dira, baina zorionez bagaude batzuk. Emakumeak bagea, baina ez dira gehiengoa. Ondo litzateke, txirrindularitza ere emakumezkoek barrutik ezagutzea eta ikustea gai gehala baita ere, ez? Mundu honetan aurrea egiteko eta gauzak ondo egiteko. Egia esan ez dut gehiegi pentsatu eta komentatzen duzuna arlo askotan gertatzen da, ez? Ziur eta ezagutzen ditugu txirrindularitza munduan emakume asko lanean dabiltza eta ez gurpil gainean bakarrik, baina gero lehendakari irudia ez dugu ikusi, ez? Beti badago lehenengo aldi bat. Benetan sartu nintzenean, inoiz ez dut pentsatu juntan sartuko nintzatekenik, ez da inondik ere. Baina, momentu bat iritsi zen, pausu hori emateko eskatu zidaten eta prestego nintzen. Eta orain arrazoi desberdinagatik, azkeneko urte hau lehendakari bezala. Baina, azkenean konturatu gabe egindako prozesu bat izan da, ez? Argazkilaritzan oso neska bitxi gauz. Argazkilariak neskak asko, baina kirol argazkilaritzan ez da osain beste. Badaoz batzuk oso onak, baina gitxi gara. Gero eta gehiago ikusten diez,
esan bida. Txirrindularitza moduan mundu hau hasten dabil eta bai, nire ustez bai, apurtxo bat hobetu da, oraindik arren badau lana egiteko, lan asko, gauzatxoak ikusten dira hobetzeko dauzena, baina bai, hobetzen dabil. Begira, nik uste dut egiten den lana askok ez dute ezagutzen. Zer suposatzen duen gaztenak daukaten ilusio hori eta urruti iristeko gogo hori, eta gero bestalde begirale eta entrenatzaile eta baita zuzendarien aldetik egiten den lana bai formakuntzan, eta ez txirrinda teknikoki bestela baizik, eta azkenean pertsona bezala ere formakuntza hori egiten da, eta izugarri polita da. Bai egia da, txirrinda asko ezagutzen dugu, agian gehiago telebistan, buelta eta turrak eta giro eta horrelako famatuak ikusten ditugu, baina gero kalean txikitan, bai jolastera joateko, baina ez kirola bezala. Eta nik egia esan zentzortan animatuko nituzke bai aurrak eta familiak, zeren guretzat izugarrizko esperientzia handia izan da. Semea are gehiago jarraitzen du txirrinda zibiltzen, eta niretzat oso aberasgarria da. Nik esango nieke, hori, ointxe esan detena, txirrindularitza kanpotik ikustea gauza bada, baina barrutik beste mundu badala. Asko ikasten dela, oso giro sanoa dela, oso ondo pasatzen degula, eta oso mundu interesgarria dela, aukera asko emate dizkizu, gauza asko ikasteko. Badira. Lehen komentatzen izuna, agian ez ditugu lehendakari figura bezala ezagutzen, baina horrek ez du esan nahi ez dagoenik eta jakin badakit lan handia egiten dela. Askotan lehendakariarena aurpegia ematean da horreko kasuetan, ez? Baina bai ezagutzen ditugu hemen inguruan gertu dagoen emakumezko asko lan gogor egiten dutela eta oso ongi gainera. Urtez urtera hobetzen goaz, neskak bai indartu egiten dira, txirrindularitzan bai bere tokia hartzen nahi dira, bai korredorak, esaten bezala direktorak, auxiliarrak, dana baino, oraindik pausua dago, ez? Ikusten da ere bai ekipo askotan, eta ez dira gutxi, ez daudela neskak lanian, ez daude ez masajistak, ez mekanikok, eta arraro egiten da, ez? Zergatik ez da egon behar neskarik, ze badaude neskak lana egiteko.